1981 pasartea. Azkenean zamaontzi baten egin zuen ihes Donibanera Prietok, baina 4 orduko abentura hartan lagun handiak egin ziren Prieto eta Bakeriza. Horren handiak, ezen Bakeriza bera joan zen handik urte batzuetara herriko alkatearekin batera Madrilera Prietorengana. Berau hirigintza ministro izendatu zutenean. Ondarroako portu zaharberritzeko eskatu nahi zioten ministro berriari. Kaiko sarrera arriskutsu gura zela eta. Iritsi dira Bakeriza eta alkatea ministerioko atera. Atezainei esan diete Prieto ikusi behar dutela. Baina atezainek, haien itxura ikusita, ez diete sinetsi eta sarrera ukatu diete. Bakerizak dio ez dela handik joango Prieto ikusi arte. Bere lagun mina dela ministroa. Atezainek handik alde egiteko, mesedez. Bakerizak ez da pentsatu ere. Tirabirak oiuak. Prieto bera atera da bulegotik zalaparta hura zer den galdetuz. Ezagutu du Bakeriza. Bulegora zarrazi ditu lagun txarrak dira. 1992an onartu zen Portu Berrirako plana. Bakeriza bizitak egun gutxira. Orduan, bai aurkitu zuela Bakerizak bide zuzena. Portuko obretan, dena den, Juan Jose Mancisidorrek zeresan handia izan zuen. Prieto gehi Ondarroa hitzak sartu nituen Google bilatzailean, eta hainbat orrialderen loturak agertu ziren. 8. Buceo 21 izeneko atari bat zen. Bertan Mancisidor urrepekariari buruzko artikulu bat aurkitu nuen.